Denok amesten dugu azal distiratsu eta osasuntsu batekin. Baina, zer gertatzen da benetako sekretua ez badago produktu batean? Zer gertatzen da zure gaueko errutinan aurkitzen bada? Ezagutu Elara, azal perfektuaren bila zebilen serum eta krema guztietan dirua gastatuz. Bere armairua gainezka zegoen, baina hala ere, bere azala triste, nekatu eta errebelde mantentzen zen. Berak bere azalari leporatzen zion. Elara bere errutina gogortu zuen, urrats gehiago sartuz eta maskarak jartzeko lehenago jaikiz. Lagunarteko irteerak murriztu zituen eta baita loa ere. Gehiago saiatu zen dena ondo egiten ari zela sinetsita. Hala ere, distira ez zen agertzen. Orban ilunak zeuden oraindik, azala nekatu eta tentsionatuta zirudien. Aste batean, gainezka eta akituta, Elara ohean erori zen, besterik gabe. Edozein erritual egiteko gehiegi nekatuta. 3 gauetan bere errutina osoa alde batera utzi zuen sakon lo eginez. Eta harrituta geratu zen. Bere azalak argitasun naturala hartu zuen. Orban ilunak desagertu ziren azala nabarmen atxeden hartuta zirudien. Produkturik gabe bere azala erabat aldatu zen. Elara konturatu zen ez zuela bere azalaren aurka borrokatzen, baizik eta bere gorputzaren oinarrizko atxeden beharrarekin. Kanpoko konponbideen bila ibiltzeak loa eklipsatu zuen barne konponketa mekanismo indartsua. Benetako edertasun tratamendua ez zegoen pot batean. Bere gorputzari bere lana egiten ustea zen. Batzuetan, irtenbidea ez da gehiago egitea, baizik eta besterik gabe atxeden hartzea. Lehenetsi zure loa ez bakarrik energia lortzeko, baita zure azalaren benetako distirarako ere. Utzi zure gorputzari magia egiten. Edertasun loa besarkatu, distira naturala desblokeatu. Arpidetu, basko ere aholku gehiago jasotzeko.